Loreak eta Loreak liburu hau, orain atera den liburu hau da niretzat, nire lehen liburua, eta ipuin bilduma da. 8 ipuin jasotzen dira, 2007an da 2008an artean idatzitakoak, eta oso gai desberdinetako dira, eta pertsonaiak ere nire desberdina dira, orduan zaila da, batasun bat bilatzea liburuan, baina hala ere, nik esango nuke da daudela horrela ezaugarri batzuk, niko konstantak izan daitezkeelak liburu horretan. Batetik pertsonaien izaera izan daiteke, pertsonaia ahulak direlako, edo inguruko indarren mende daudelako, eta bere bizitzari jabe egiteko ahaleginean baldin babiltza ere, azkenean inguruko indarrek eta irabazten dietelako, eta horrek sufrirazten dielako, izan daiteke horietako bat. Beste ezaugarri bat izan daiteke, naiz eta ipuinak orain gaur egungo denborrean dauden kokatuta, askotan gertatzen da iraganeko egoeren itzulera moduko bat. Orduan denek gertatzen zaie, denek gertatzen zaie, iraganeko katazkaren bat, edo arazoren bat, edo goraberrin bat, orain berriz planteatzen zaiela, eta tirabira horretan mugitzen direla gehien bat. Eta hori izango nuke, uste ipuinen artean dauden ezaugarri holan komunak egoi direla. Gainerakoan oso desberdina dira.